Kaixo egunon eta ongi etorri beste saio berri batera. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Oian Aiguaran, Hormak liburuaren idazlea, eta bestetik Itziar Igoa, Aspaze elkarteko kidea. Besterik gabe, has gaitezen gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. 1983ko apirilaren 16an, Cristobal Colón Sevillara iritsi zen, Atlantikoa lehen aldiz gurutzatu ondoren. Bestalde, 1889ko apirilaren 16an, Charles Chaplin aktore eta zuzendari ingelesa jaio zen. Horretaz gain, gaurko egun berean, baina 1976an, UGTren 30. kongresua hasi zen, Espainiako Gerra Zibilaren ondoren egindako lehenengoa. Azkenik, 2007an, apirilaren 16an, Estatu Batuetan, Virginian, Blacksburgeko kampusean egondako tiroketan 33 hildako eta 21 zauritu egon ziren, eta hildakoen artean ustezko erasotzailea. Pasa gaitezen orain gaurko lerroburuen berri ematera. Nafarroan 189 koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean, Tutera, Etxarriaranatz, Uharte, Arguedas, Lesaka, Zugarramurdi eta Iruñerrian eman dira kasu gehienak. Osasun departamentuak inkesta batekin die koronavirusaz kutsatutako osasun langilei haien osasun egoerari eta balizko ondorioei buruz. Gaur arratsaldeko 7:00 121 errepide nazionalean 11 puntutan moztuko dute. Bizilagunen segurtasun handiagoa eta nazioarteko trafiko astuna 15 autobidera desbidera dezaten eskatzen dute antolatzaileek. Aroztegia makroproiektuaren aurkako mugimenduak mobilizazioak iragarri ditu astebururako. Nafarroko gobernuak 175 arteko beherapena iragarri du Nafarroko haurreskolen tarifetan. Munduko Medikoak erakundearen Nafarroko 3 langileren kaleratzea salatu du LAB sindikatuak. Sexu erasoengatik zigortuak terapia jasotzen ari dira Iruñako kartzelean. Pamplona hiriko informazio geografikoko sistemak berritasunak gehitu ditu eskuragarriagoa egiteko. Natura bizia dokumentalak Nafarroko biodibertsitate zabala aztertuko du. Gladys del Estal aktivistari buruzko dokumentala eta fallara iritsiko da datorren asteazkenean apirilaren 21ean. Apirilaren 15ean estrenatu zen Golen Baionan bizipres gehiago gara dokumentala eta Nafarroan zabaltzen hasiko da orain herriz herri. Iñaki Alforja Sagonek zuzendu du Euskal Zalen topaguneak ekoiztuta eta Nafarroko gobernuak babesturik. Baluarte txiki ipuinak bersotan musu zaboretan. Larunbat honetan Baluarten arratsaldeko 5:00 aintzinera. Igandean, Kirolak izenburupeko dantza eta txalaparta ikuskizuna Arangurengo kulturretxean arratsaldeko 7:00. Ikus dezagun orain aste honetako agenda. Gaur, ostiralean, apirilak 16, arratsaldeko 6:00 7:00 Artikako liburutegian Bentura Ruiz ipuin kontalaria arituko da. Gaur ere, arratsaldeko 8:00 Nahiak nahi kontzertua izango da Burlatako kulturetxean. Larun batean, Juslarrotxako Zibiboxean familiarteko arte laborategiak egongo dira, goizeko 11:00 12:00, 6 eta 11 urte arteko aurrentzat. Arratsaldeko 5:00 6:00 Ingurumen Hezkuntzako museoan familiendako txangoa egongo da. 5:30 7:00 berriz, aurrendako sormen lantegia egongo da Kondestablearen jauregian, 6 eta 11 urte arteko aurrentzat, prezioa 2 eurokoa delarik. Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 6:00 7:00 bideak dokumentala proiektatuko da. Eta ordu berean, baina Iturramako Zibiboxean aurrentzako antzerkia antzeztuko da, Malaspulgas konpainaren eskutik 5 urtetik gorako aurrentzat. Azkenik, larun batean 6:30 7:00 arratsaldean, Baluarteko jauregian kontzertu eszenikoa izango da, 3 urtetik gorako pertsonentzat. Prezioa 8 eurokoa da, eta familia sarrera, 2 heldu eta 2 aurrentzat 25 eurokoa. Soilik txartelegian daudelarik salgai. Bukatzeko, igandean apirilaren 18an, dantza eta txalaparta ikuskizuna egongo da Arangurengo kulturetxean, arratsaldeko 7:00 8:00. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasen arabera, Nafarroako zioetako presioa oso handia da. Kritikoen unitatearen okupazioa, 29%koa, azaroko zifretara itzuli da.
Bestalde, osasun sailak terrazetan erretzea debekatzea proposatu du. Horretaz gain, Nafarroako kutxak ezin du banku fundazio izaten jarraitu. Ez ditu baldintzak betetzen eta martxoaren 30 aurrera CaixaBanken kontseilari izendatzeko gaitasuna galdu egin zuen. Gainera, Nafarroak 7% eta 75% artean jaisten ditu 0 eta 3 arteko tarifak, errentaren arabera. Matrikula maiatzaren 24tik 28ra eginen da. Bestalde, Navarra Suma, EH Bildu eta Izquierda Ezkerra Audenasari egindako gain ordainketaren aurka agertu dira. Gainera, adingaben aurkako delituek ez dute preskribituko 35 urte arte. Azkenik, jaioberrien behaketak 21 zabaltzeko laguntza eman du parlamentuak. Beste alde batetik, Diario de Navarraren azalaren arabera, osasun sailak terrazetan erretzea debekatzea proposatuko die autonomiei. Beste alde batetik, Diario de Navarraren azalaren arabera, osasun sailak terrazetan erretzea debekatzeko proposatuko die autonomiei. Bestalde, Nafarroak gaixotasun gehiago detektatuko ditu jaioberrien proban. Navarra Sumak legez aitortua izatea lortu baitu. Horrez gain, pederastaren jazarpena biktimak 40 urte bete arte luzatuko da. Eta bestalde, Volkswagen Nafarroak txipak izango ditu eta datorren astean ez du ekoizpena geldituko. Azkenik, Diario de Navarrak dio PSNek ez duela txertaketa plana defendatzeko laguntzarik. Garak dioenez, gizon batek tiro zil ditu emaztea eta bere buruaz beste egin du biharritzen. Suhiltzaileek gorpuak aurkitu zituzten haien Agilerako etxean. Bestalde, Floyden heriotzaren ondoriozko epaiketa amaitzear dago, Derek Chauvin akusatuak ez baitu deklaratu nahi. Horretaz gain, Labi ez da batuko, neurriak aldatzea baztertu duela eta. 48 orduan bigarrenez, Labiren batzorde teknikoak Labi instituzionala ez biltzera deitu zuten, eta beraz, indarrean dauden neurriak ez aldatzera. Eta azkenik, kopako final berriaren aurrean Atletikeko jokalarien sorbaldaren gaineko erantzunkizuna oso handia da, eta beraz, Inigo Perezek gozatzen saiatzea bezain oinarrizkoa den zerbait egiteko eskatu du besterik. Berriaren arabera, gizon batek Andrea hildu miarritzen eta bere buruaz beste egin du ondoren. 2003az geroztik Euskal Herrian gertatu den 110 hilketa matxista da, aurtengo 3. Bestalde, duela 30.000 urteko tresnak eta animalien arrastoak aurkitu dituzte Dona Martiriko leizean, EHUko talde batek zuzendu den nazioarteko indusketan. Horretaz gain, Amerikako Estatu Batuek eta NATOk Afganistanetik erretiratuko direla iragartzeak kezka eragin dio Kabuli. Talibanek adierazi dute ez diotela uko egingo sistema islamiko bat ezartzeari. Eta azkenik, abusuak jasan dituzten adingabek 35 urte bete arte jarriko halko dute salaketa Hego Euskal Herrian. Haurrak eta nerabeak babesteko lege proiektua onartu dute Madrilen. Azkenik, Euskal Herria irratiaren arabera, Aroztegia proiektuaren kontrako akanpada egingo dute gaur. Lekarozko plazan egingo dute kanpaldia arratsaldeko 3:30 aurrera. Palacio de Aroztegiko enpresak herri horretan eraiki nahi duen proiektuaren aurka. Bestalde, Euskal preso politikoen askatasuna eskatzeko manifestazioak egingo ditu sortuk bihar. Arazo politikoetarako konponbide politikoak behar direla aldarrikatuko dute. Iruñean, Sarasate pasalekutik abiatuko da martxa, arratsaldeko 5:00, askatasuna lelopean. Eta azkenik, Kaparrosoko behiaztegiaren aurkako elkarretaratzea egingo dute bihar. Bihar, nekazal borrokaren nazioarteko eguna izango da, eta Nafarroako elikadura burujabetzaren aldeko mugimenduak elkarretaratzea egingo du Iruñan, Kaparrosoko behitegi erraldoiaren aurka, eta trantsizio agroekologikoa sustatzeko politiken alde. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldia. Gaur egun hotza izango da. Iparraldeko haize zakarrak giroa are gehiago hoztuko du. Egunean zehar zerua tarteka hodeitsu egongo da mendebaldean, baina arratsaldean giro eguzkitsua izango da nagusi edonon. Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian garbiago egongo da zerua. Temperaturak nekez gaindituko ditu 10 graduaren muga. Bestalde, larunbatean giro hotzarekin jarraituko dugu. Prezipitazio txikia egin dezake goizaldean, bereziki mendi inguruetan, eta elurkota 900 eta 1000 metro inguruan egongo da. Gainerako orduetan apenas egingo du euririk. Egunaren lehen partean zerua tarteka hodeitsu egongo da, baina arratsaldean ostarteak nagusituko dira. Nafarroa ekialdean eta Ipar Euskal Herrian giroa eguzkitsua izango da orokorrean. Iparraldeko haizea ibiliko da eta Nafarroa hegoaldean ziertzoak zakar joko du. Igandean azpimarratzekoa da temperaturaren igoera izango dela, batez ere barnealdean. Kostaldean igoera txikiagoa espero da, baina hala eta guztiz ere temperatura 16 gradura iritsiko da leku askotan. Zeruan hodeitz apur bat egongo da goizean goiz Ipar isurialdean.
eta goizaldean kantauri isurialdeko ekialdean tanta bakan batzuk bota ditzake. Horretaz gain, eguna nahiko eguzkitsua izango da. Egunaren amaieran erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituko direlarik. Ipar ekialdeko haize suabea ibiliko da. Kaixo Jana, egunon, zer moduz? Kaixo, ondo. Mila esker elkarrizketa hau eta zure denbora eskaintzeagatik hori hasteko. Zuei gonbidapenagatik. Eta zera, elkarrizketaren zergatia da, duela gutxi martxoan ez da, elkarrek bilduma, gazteentzako bilduma berria aurkeztu duela, Tragola izenarekin, 3 liburuz osatutakoa, eta horien artean Hormak zure liburua dago. Beraz, hasteko pixka bat testuinguruan jartzeko, galdetu nahi dizuana da, ea bilduma horrek zertan datzan, zergatik sortu zenuten eta zein den helburua. Bilduma hori proposamena argitaletxearen izan da, elkarrena izan da, hortaz, beraiek hobeto azalduko lukete. Nik bai ulertzen dudana da, badela gazte bilduma bat, apur bat, 16 urtetik gora, 14 urtetik gorako gaztei begiratzen diena, ez? Ohituta daudelako haur eta gazte literatura askotan, adin txikikoen artean, aurrei begira edo kokatzen delako, eta kasu honetan nahiko heldurantzko mugan dauden horiengan jartzen duelako fokua. Eta zera, galdetu nahi nizun, Oiana, bilduma horretan, okertzen ez banaiz, Jasone Osoro eta Jordi Sierraren liburuak ere daude. 3 liburu horien artean konexiorik aldago edo bakoitzak bere historio propio individuala dauka eta ez dago haien arteko loturarik? Nik uste oso desberdinak direla eta daukaten lotura nire ustez bada, esan dizudan bezala, gazteen artean heldutasun maila bat duten begira idatzitakoak direla, bakoitzak ditu bere kodeak, bere hizkuntza eta bere istorioa. Istorioek neurri baten ez daukate zer ikusirik, baina denek dute funtsean, gazteen artean denok bizi izan dugun nortasun horren negoziazioa, nortasun horren eraikuntza, eta nik uste dut hori badela ari bat bilduma honetako guztiak lotzen dituena, ez? Eta gero bakoitza negoziaketa horren gatazka batean kokatzen da, nolabait esateko, eta oso historia ezberdinak dira, baina nik uste badela ari hori, ez? Denon gaztaroan nolabait bizi izan duguna neurri batean edo bestean. Zera, elkarrek bilduma sortzean, nolabait baldintzarik izan zenuten tematika jakin bati buruz hitz egiteko edo zuek liburu aurkeztuta bilduma horretan sartu zuten? Nik uste bigarrena izan dela gehiago, nire kasuan proiektua neukan eskuartean eta beraiekin ari nintzen lantzen, eta proposatu zidaten nola Jasone Osororen testu batera egokia ikusten zuten bilduma horretarako, eta gero ez dakidana da Jordi Serraifabraren liburua apropos itzuli duten bilduma horretarako edo aurretik zeukaten eskuartean, baina nire kasuan behintzat proiektua egina zegoen eta gero kokatu da bilduma horretan. Eta, orain testu inguruan jarri garela, Oiana, konta iezaiguzu zure liburuari buruz, ezta? Hormak titula dauka, beraz zer aurkezten digu liburu honek? Hormak esaten duen bezala, hitz egiten da horma fisiko batetik abiatuta, edo aitzakia bezala hartzen dut, institutuko horman agertzen den pintada bat, irain bat. Bai, irakurri dut. Eta hortik abiatzen naiz, ikusteko ze esi altxatzen ditugun gure aurrean, bai babesteko, bai baztertzeko besteak, ez da? Eta gero, sare sozialetako hormekin eta hainbat lotura izan ditzake, baina apur bat hori da, ez? Bereizteko, bakartzeko, ze dinamika dauzkagun, eta hori baino garrantzitsuagoa dena da, harreman horietan zer mugitzen den, ze botere harreman mugitzen diren, eta horma horretako pintadak ematen diguna da abiapuntu bat, indarkeria simbolikoaz, eta askotan gure paisaiaren parte naturaltzat hartzen dugun indarkeria horietaz hitz egiteko, ez? Helbururik altzen eukan, helburu finkorik edo liburua idazterakoan, kontzientziazioa edo lakorik? Helburua
haundi hartuta eta amesten hasita zen nik irakurri nahi nuken liburu hori idaztea, ez? Eta zentzu horretan banituen gai batzuk atera nahi nituenak, nik eskertuko nukenak norbaitek atera izana adin hori nuenean edo eztabaidatu ahal izatea. Hortaz, badago asmo bat, gai horiek eztabaida gai bezala aurkezteko adintarte horretako gaztei, azkenean egunero ari direlako horrelako kasuekin kudeaketan, oharkabe ere, eta enuena nahi zen panfleto bat edo lezio bat ematera joan, zen ere ustez helduok ere ez dugu asmatzen, horrelakoak kudeatzen oraindik, beraz nire ustez helduentzat ere badago tiratzeko moduko aririk, edo saiatu naiz behintzat hori eskaintzen, baina gehiago da hausnarketarako bide bat, nire ustez, dauzkagun arazoen artean bat behintzat biztaratu, eta horren ari ezberdinak eskaini, eta bakoitzak helduko dio iruditzen zaion korapiloari, baina gustatuko litzaidake eztabaida zabaltzea gazteen artean gai horien inguruan. Zera, Oiana, irakurri dut liburuaren laburpena, eta lehenengo lerroetan ja agertzen zen zuk lehen izenpetu duzun pintada hori, pintada matxista bat, neska bati buruzkoa. Hori irakurtzean, klaro, niri oso krudoa nolabait iruditu zait, eta pentsatu dut hori errealitatean gertatzen dela, zerbait supererreala dela. Beraz, galdetu nahi nizun, zure liburua errealitatearen islada bat den edo. Nire ustez tamare, bat eraso oso erreala dira. Kasu honetan, pintada hori ez da zuzena edo ezan ere inguruan agertu den pintada bat, liburu hasieran aipatzen dudan bezala jarri ziguten bersotarako Alduntze Bertso Eskolan proposatu ziguten gai batetik abiatu dut, baina bai iruditzen zait, pintada horiek horrela akaso leku askotan ikusi ezaren fisikoki, badela modu bat bistaratzeko sare sozialetan etengabe mugitzen diren kontuak, mezu pribatu bidez mugitzen den kontu mota, edo zenbaitetan etiketa bezala fisikoki agertu ezaren azpitik edo zurrumurruetan zabaltzen dena, ezta? Hortaz, kasu honetan izan da hori bistaratzea, izeberrari punta atera diogu horma horretan, eta gero azpian dagoen guztia arakatzen saiatu gara. Eta, Jana, lehen hitz egiten egon gara, eta esan diazu hau zure lehen novela liburua edo dela. Hau baino lehen, aritu zara bertsolaritzan, idazkera igual libreago batean, ez da? Zer nolako erronka suposatu dizu oraingoan novela bat idazteak? Nolakoa izan da egindako salto hori? Izan da, historiak berak egitura hartzen zuen einean buruan, eskatu egin dit, eleberri forma, eta izan da interesgarria, nik asko gozatu dut idazte prozesuan, eta asko ikasi dudala uste dut, baina bai sentitu dut une askotan, gehiago ikasi nahiko nukela eta sakondu nahiko nukela, ez? Eta egia esan gogoz geratu naiz, balantzen jarraitzeko, ze sortze prozesua bera oso gozagarri izan da. Gero emaitzarekin eta hor bakoitzak bere segurtasun faltak, eta bakoitzak bere eztabaidak izaten ditugu, ez? Baina prozesua bera oso polita izan da. Sormen prozesua izenpetu duzu. Bertsolaritzan eta novela idazkeran sormen prozesu hori oso desberdina da. Oso. Aurpegiak dena esan du. Bai, azkenean bertsotan batetik norbaiten aurrean sortzen dugu, eta sortzen dugu gune berean ari gara elkarbanatzen. Eta horrek sortzen du halako atzerako elikadura bat, edo feedback esaten diogun hori, publikoaren erreakzioek baldintzatzen dute gure sormena, idazten ari zarenean etxean zu bakarrik ari zara. Eta orain ere pentsa ez, liburuak kaleratu da, eta halako nervio puntu batekin dago zain, ez dakidalako jendeak zer esango duen, ez, eta erabakiak hartzeko momentuan ere, jendearen erantzun hori ez daukazu, zuk aurre ikusi behar duzu, zuk planteatu behar duzu, eta gero bereizketarik handiena nire kasuan, edo akaso nire buruarekin gatazkakien suposatu didana izan da, pentsatzeko denbora izatea. Hau da, bertxotan, urte askotako lanketa eskatu didana izan da niri behintzat, onartzea zirriborro bezala geratzen dela egiten dugun. Hau da, botatzen dugun unean ezin dugula atzera joan eta konpondu edo aldatu edo berregin. Oso azkarra, ez? Honekin konparatuta. Hori da, eta entrebatzen gara urtetan zehar onartzeko, bota dugun zirriborro hori dela, horrela geratuko dela jasota, ez? Eta orain, kasu honetan kontrakoa da. Daukazu denbora, eta orduan, hasten zara egin, berregin, aldatu, jarri, kendu, eta noiz bukatzen da prozesua. Igual gehiegi pentsatu orain, ez? Gehiegi pentsatzeko denbora. Eta azkenean
nire sormen prozesu guztietan dagoen muturreko autoexigentzia hori nola lotu kate motzean, ez? Ze bersotan bapatekoa izateak ala behartzen du. Eta autoexigentzia izan dezakezu, baina kantatu duzun unean libre da eta egina dago. Eta honetan, nola lotu kate motzean autoexigentzia hori bazailagoa da, ze zure ustez beti hobetu daiteke, noski, beti hobetu daitekelako, baina, zen momentutan esan, listo, hau da, sinadurarekin doa eta publiko egingo dut. Asko kosta zait hori ere. Bai. Baina pozik geratu zara azkenean emaitzarekin. Bai, uste dute hartu naizela gauza asko hobetzeko dauzkadala, baina hori ere ikasketa prozesuaren partetzat ulertzen dut, eta orain daukadana da gogo handia ikusteko ea nik eskaini nahi nituen hari mutur horiek ikusi diren, ea korapilo horiek identifikatzeko gai izan diren, eta ea balio duten ez, nik helburu nuen hausnarketa edo eztabaida hori pizteko. Eta zera, Oiana, orain salto hori, nolabaiteko salto hori eman duzula, bertsolaritzatik novela idazkerara, honekin jarraitzeko asmorik edo gogorik alduzu, edo ze intentzio dauzkazu etorkizunerako? Bueno, esan behar da, publiko egin ezarren, idatzi betidanik egin dudan zerbait dela, idazketa, gustatzen zaialako eta proiektuak bakoitzak bere forma hartzen dute, eta gehien bat onartzen dut publikatzearen ezela ausartu normalean, eta beti kaxoian dozkadan proiektu bezala geratu direla. Hortaz, jarraituko dut ziur. Ez dakidana da aurrera begira horrelako forma hartuko didaten proiektu gehiagok, saiakera gehiago egingo ditudan, egia gozatu dudan prozesu bat izan denez, gogoz geratu naizela, gero hormak proiektuan agertu zaizkidan hainbat pertsonaiarekin sakontzeko gogoz geratu naiz, eta gustatuko litzaidak horien historiak ere kontatzea, baina ikusiko dugu, oraindik lehenengo honen zabalkundean kokatuko gara, ea jendeak hartzen duen, esaten nuen bezala, ea ulertzen den, ea funtzionatzen duen, ea lortzen dudan elkarrezketa hori ez, irakurleekin, eta ikusiko dugu, aurrera begira. Eta zera, hormak liburuaren sormen prozesuak zer nolako iraupena izan du? Oso zaila da hori esaten, ze buruan aspaldidanik aipatzen du liburuan, 2018ko gaia da, gero buruan bueltaka geratu zitzaidarra, gero une batean idazten hasi nintzena, gero proiektu moduan aurkeztu nuen Jaurlaritzako sormen sarietara, eta han diruz lagundu zidaten, eta horrek ja bai kokatu zuen data baten barruan, eta ardura bat ez, aurkezteko liburu hori, ziurrenik horregatik da argitaratu dudana. Sari horrek eman didalako data bat, eta itxi behar bat. Eta hortaz, atzerapen batzuk eta izan dira, baina nik ere konfinamenduan aukera izan nuen, denbora gehiago eskaintzeko horri, oso zaila zait esaten zenbat denbora. Hilabetetan luzatu da, baina uste dute ideiak batzuetan egosten daudelako, beste batzuetan... Bai, ez dakit, patxada eman diot, une batzuetan testua berrartzen nuen eta distantziatik berriz ere aldaketa batzuk egiten dizkion, ideia berriak zetozen eta atzera etorrita aldatu, orduan, esango nuke ez dakit, urte eta erdi joango zen danera, baina idazketa idazten gero azkenen momentu jakinak izan dira, ez? Eta zera, Oiana, oraintxe bertan esan duzu, hitz egin duzu aldaketi buruz, lehen ere esan diazu autoexigentzia handia daukazula, prozesu honetan zehar aldaketa asko egon dira liburuan? Liburuan bertan, agian ez, gehiago izan nire borrokak eta pixka bat egokitu beharra neuzkan ideia handiak nire gaitasun mugatutara, eta horrelako aldaketak izan dira. Historia ez da horren beste aldatu, argi neuzkalako hori, ze korapilo agertu nahi nituen, ez? Gero desente aldatu da aurkezteko modua esan dezagun, eta horre hizkuntzarekin eta nire borrokatxoak eta jokuak izan ditut. Gero akaso mamia ez da inbeste aldatu, baina ni bai ibili naiz testu barruan han eta hemen gauza txikitxoak mugitzen. Eta, Oiana, bukatzeko, elkarrizketatu guztiei, elkarrizketaren azkeneko partean, espazio aukera ematen diegu mezu libre bat airera botatzeko, beraz, hementxe daukazu zure aukera ikusleoi nahi duzun hori esateko. Baina zeren inguruan? Nahi duzunaren inguruan. Espazio libre bat ematen diegu. Dizuegu. Ari garen gai honi lotuta esango nuke aurten bereziki iez eta aurten ari garela ikasten kulturak arnasa zenbateraino ematen digun,
eta bueno, babestu beharreko lana dela kulturgileena zentzu guztietan, eta bueno, gonbidatu nahi nuke jendea sortzera eta kontsumitzera eta duen balioa ematera, ez? Kulturari. Perfecto, Oiana, mila esker, placer bat izan da, eta espero dut laizter feedback hori, irakurleen feedback hori jaso eta benetan ona izatea. Espero dugu baiet. Besarka handia, Oiana, mila esker. Aio. Pasa gaitezen orain udalerrietako berrien berri ematera. Atarrabiari dagokionez, Atarrabian lokal irekia duten ostalaritza jardueren jabiei ezohiko laguntzak emateko deialdia ireki da. Eskaintzak aurkezteko epea maiatzaren 12an bukatuko delarik. Laguntza honen helburua, Covidak ostalaritzaren eta jatetxeen sektorean eragindako krisi ekonomikoaren ondorio ekonomikoak arintzea da. Eta horretaz gain ere, horri aurre egiteko hartutako neurriak arintzea. Bestalde, kiroleskoletako kamisetaren logotipo hautatzeko lehiaketa egingo da Atarrabian, Ezkabarten eta Anuen. Erroldatutako 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat izango delarik lehiaketa hori. Lehiaketaren helburuari dagokionez, honakoa Atarrabiako udal kiroleskoletako kamiseten logotipo irudia izateko logotipoa diseinatzea da. Diseinua originala eta argitaragabea izango da, eta ezin izango da beste deialdi batean aurkeztu. Bestalde, egila izango da arau horietako bat ez betetzeak ekar ditzaken ekintzen eta erantzukizunen erantzule bakarra. Iruñari dagokionez, maiatzaren batean Aitamoret kalea sarbide kontrolatuko eremu bihurtuko da, eta baimena beharko da Sandoval eta Jangoas eta Miranda arteko tarteetan zirkulatzeko. Udalak bizilagun eta merkatariei gutun bat bidaliko die informazio hori guztia emateko, eta ofizio zalta emanen die ibilgailuei sarbidea kontrolatzeko sisteman. Beste alde batetik, udaberria larunbat honetan iritsiko da Gazteriaren etxera. Diziplina anitzeko 6 tailerrekin, 14 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzendutako aisiko arratsalde berri batean. 6 jarduerak doakoak dira, baina aldez aurretik 948 23 35 telefonoan edo Gazteriaren etxean eman behar da izena. Gainera, Iruñeko ikastetxeek argitalpenerako, materialetarako eta jarduera osagarrietarako eta eskolaz kanpoko jardueratarako laguntzak eskatzeko epea luzatu egingo da. Eskaera horiek aurkezteko 15 egun naturaleko aparteko epea bihartik aurrera hasiko da kontatzen. Horretaz gain, maiatzaren 17an bukatu egingo da Iruñeko udaltzain izateko 25 lanpostu betetzeko oposizioaren deialdean eskaerak aurkezteko epea. 25 lanpostuetatik 12 txanda irekikoak dira eta 13 igoera txandakakoak. Horrez gain, GeoPamplona hiriaren informazio geografikoaren sistemak berrikuntzak ditu irisgarritasuna hobetzeko. Zerbitzu hau profesionalentzat eta oro har herritarrentzat diseinatuta dago. Eta bizikletentzako aparkalekuen edo ezgaitasuna dutenentzako aparkalekuen kokapena kontsulta daiteke bertan. Eta azkenik, Iruñeko alkatea Pablo Urbina orkestra zuzendariarekin bildu da. Pablo Urbina Iruñeko musikaren hiri batzordeko kidea baita. Aste hauetan parte hartzeko tailer irekiak egiten ari dira hiriko kultur eta musika aktore nagusientzat. Kaixo Itziar, egunon, zer moduz? Egunon, ongi. Mila esker elkarrizketa hau eta zure denbora eskaintzeagatik hori hasteko. Eskerrik asko. Eta zera, elkarrizketaren zergatia da, Aspazek Nafarroan 50 urte bete dituela, ezta? Beraz, hasteko ikusleok jakin dezaten, pixka testu inguruan jartzeko nahiko nuke zuk kontatzea, Aspaze zer den? Aspaze da duela 50 urte sortutako irabazi gabeko, asmori gabeko erakunde bat, non bere helburua da garun perlesia duten pertsonei bere bizitzaren arlo guztietan laguntzea eta aukerak eskaintzea.
jaiotzen direnetik hiltzen diren arte. Bueno, hil eta hurrengo egun arte, Aspazen garrantzia handia ematen diogulako agurrari eta familiari babesa emateari ere momentu horietan. Eta zera itziar, zein momentutan eta zergatik sortu zen Aspaze? Beharre espezifikoren bati erantzuna emateko edo, zein zen testu ingurua Aspaze sortu zen unean? Lehen erranduten bezala, dola 50 urte, guraso talde bat edo elkartu zen, beraien seme alabei gizartean aukera bat emateko. Lehen inorrek ez du espero bere semea edo bere alaba garun perlesiarekin edo bertze dozein diskapazitatearekin jaiotzea, eta berez haur bat izatea erronka bat baldin bada, agitzez handiagoa da zure semea edo alaba diskapazitate batekin edo jaiotzen bada. Orduan, bai beharra ikusten zen, fisioterapia, rehabilitazioa, logopedia eta horrelako arloetan haurroiei laguntzea. Orduan berez, erakunde bat bezala, elkarte bat bezala jaio zen, gurasoen batzuk elkartu ziren eta Iruñako bajera txiki batean hasi ziren lanean, Caritaseren laguntzarekin, eta hortik antzinera hasi zen diseinatzen haurroien bizitza ibilbide bat. Bai eskola inguruan, gero haurroiek handitzen joan zirenean, eta eskoletan ja ez zegoenean lekurik beraientzat tailer okupazionaletan, eguneko zentroetan. Gurasoak sartzen joaten ziren heinean pertsona horiei bizitzeko leku bat eskaini behar zitzaiela ere ikusten zen, orduan residentzik eta sortu ziren, eta daude pertsonak ere lanerako gai direnak, eta orduan ere lan zentro bereziak eta sortu ziren pertsonei lan egiteko aukera eta emateko. Bertze dozeinek gure bizian egiten duguna, baina pertsona hauekin zailtasun gehiago daudenez, beraiei ere aukera hori emateko, beraiei eta beraien familiei. Zera itiar lehen, bidali diguzuen bideo bat ikusi dut, 50. urte aurrena ospatzeko, klaro, orain esaten ari zinen, asterakoan aurrak zirela nolabait Aspazeren publikoa edo, ezta? Edo lagundu nahi zituzten pertsonak handiak egin ziren eta horrek beste behar batzuk, beste motako lana eskatu zuen. Nire galdera da, Aspazek egiten duen lana, txikitatik sartzen dira pertsonak bertara, edo pertsona heldua den momentuan txikitatik egon gabe ere sar daiteke Aspazerekin? Bai, gu pertsonak edozein momentutan onartzen ditugu edo barneratzen ditugu. Badaude pertsonak agian beraien diskapazitatearengatik, bai hasierako eskola normalizatuetara joaten aldirenak, laguntza txikiren batekin, baina gero ja behin eskola garaia akautzen direnean gizarteak beraientzat tokirik ez duena. Eta gu bezalako erakundeak ez badaude, beraien bizitza izango zen beraien gurasoekin etxean gelditzea eta pertsona bezala garatzeko aukerarik ez izatea. Orduan guk ez dugu, badaude pertsonak haur txikiak adibidez agian bakarrik astean 2 edo astean 3 aldiz etortzen direla rehabilitaziora, Aspazeko zentroetara, badaude bertze batzuk eskolara etortzen direnak, Aspazek badauka hezkuntza bereziko eskola bat, badaude bakarrik lanera etortzen direnak, baina gero beraien etxean, beraien kabuz bakarrik bizi direnak, badaude lanean daudenak eta gure erresidentzitan bizi direnak, guk azken finean pertsonak eskatzen digunari aurre egitera saiatzen gara. Esan dugun bezala, Aspazek Nafarroan 50 urte daramatza. Esan didazu, hasi zela guraso batzuk batu eta haien aurrei laguntza emateko, ezta? 50 urte pasatu dira, eta beraz, suposatzen dut ikaragarrizko aldaketa izan dela, alde batetik asko handitu dela, elkarte bezala ez da. Beraz, evoluzio hori nolakoa izan da 50 urte hauetan zehar? Pues bukinaka zentroak eta zerbitzuak irekitzen joaten ziren heinean, pues bai, honitz handitu gara. Gaur egun Aspaze 900 pertsona osatzen dugu.
Ehun voluntario ere gurekin lan egiten dute, baina horrela, pixkote zenbaki aguduak edo errateko, 250 pertsona ditugu residentzi arloan bizitzen edo eguneko zentroetan, eta lan zentroetan 250 pertsona ditugu lanean, horietatik gehiengoa diskapazitatearekin. Eta zera itziar, zein da zuen lan dinamika? Zein arlo desberdin jorratzen dituzue, zein profesional motarekin eta? Gure gu azken finean handia gara, eta gizarteak eskatzen duenari aurre egiten diogu. Gure adibidez enpleo zentroan edo baditugu mota guztitako lekuak edo lantokiak. Baditugu aterpetxeak, gu gestionatzen ditugunak, baditugu garbitegi industrialak, badugu elektrodomestikoak birziklatzeko planta bat Ahoizen, orain sortzen ari gara esnekiak edo prozesatzeko bertze lantegi bat Ahoizen, Horreagan barkatu. Azken finean, guk badaude zentroak, adibidez, ni orain Lesakako zentroan nago momentu honetan, zentro hau sortu zen automozioko piezak egiteko zentro bezala. Zeuden pertsonak horretan lan egiten zuten. Automozioaren krisia sortu zenean, ikusi genuen ostalaritza eta horrelako tokiak fuerte bilki zirela, eta garbitegi industrial bat sortu genuen. Momentu honetan gauden krisialdiarekin ostalaritza dagoen bezala, hor gaude, lanean aurrera segitzeko, baina ikusten badugu ostalaritza momentoren batean ez duela burua altxatzen, guk zerbait bilatuko dugu berriz ere berritzeko, idei berriak sortzeko, eta hemen dauden pertsonak lan bat izateko aukera izateko. Itziar, errepikatzen dut hori 50 urte daramazuela jadanik, ez da makala. Suposatzen dut gauza on asko bizi izan dituzuela 50 urte horietan zehar, baina suposatzen dut zailtasunak ere bizi izan dituela Aspazek. Nolakoa izan da ibilbide hori? Zein erronkari egin behar izan diozue aurre? Azken finean, gizarteak edo jartzen zizkigun erronkei, edo lehen bezala, pertsona bezala sortzen zizkigun erronkei. Krisialdiak bizitu ditugu, arlo ekonomikoan, gizarteak krisialdi ekonomikoa zuenean. Orain osasun krisialdi honekin edo pandemia honekin, guk ere honeri azken finean gure lan egiteko dinamikak pila bat aldatu izan behar dire. Denei kostatzen zaigu egoera hau ulertzea, baina agian gurekin bizi diren pertsonei agitzez gehiago, beraien eskubideak murriztuak ikusi dira erabat. Egon dira hilauteak eta hilauteak beraien familiak ikusi gabe. Ikusita jendeak kalera ateratzen zela, kalera ateratzeko eskubidea bagenuela, ni eskubidea nun kalera ateratzeko, eskubidea nun kafe bat hartzeko, eta beraiek ez zuten eskubide hori. Azken finean, babes modu bat edo bat zegoen, baina zaila izan da egoera. Eta da gehien bat, ez genekilako beraiei nola azaldu, noiz bukatuko zen. Inork ez dakigu noiz akabatuko den, baina beraiei pila bat kostatzen ari zaie, ekonomikoki lan arloan erte batera joan izan bar genuen enplegu zentroetan. Ez jakintasun hori lanean gaude, ez gaude, zaila. Eta erronkak, betikoak, zer da behar dugun momentu honetan, zer behar du gure jendeak zer behar du, eskola bat behar du, eskola bat sortuko dugu.
Zer behar du orain lan egitea? Pues, egoazen lan egitera, egoazen bilatzera zentroak non lan egin, egoazen gehien bat landa inguruetan edo zonalde pues, herriko zonaldetan. Gu adibidez, hemen ni Bortzirietan nago. Bortzirietan 30 pertsona ditugu lanean eta 16 pertsona ditugu bizitzen, eta 25 zentro okupazionalean. Aspazek landa inguruetara etortzeko egin zuen ahalegina egin ez balu, pertsona guzti hauek ziurrenik akautu izanen zuten edo beraien itxietan inongo garapenik gabe, edo Iruñera joan behar izango zuten beraien familietaz separatuz, edo familia guztia Iruñera joan beharko zuen. Eta azken finean hor Aspazek ere egin du nire ustez lan handi bat, azken finean bai Ahoizen, Orreagan, Bortzirietan, Baztanen, baditu zentroak bertako pertsona guzti horiei lan eskaintzak edo etxebizitza eskaintzak emateko. Esaten didazunaren gatik, Aspazeren sorrera oso erabakigarria izan da burmuin paralisia duten pertsonen eta haien familien bizitzaren hobekuntzan, ez da? Erabakigarria. Bai, azken finean, lehen pixkot ere azaldu dana, da Aspaze sortu ez balitz pertsona hauek akautuko zuten edo beraien ingurutik kanpo, edo beraien inguruan mantenduko ziren, beraien etxetan, baina ziurrenik ez zuten inoiz lortu izanen lan bat edo pertsona bezala garapen bat. Badaude pertsonak egunero fisioterapia behar dutenak, edo logopeda baten laguntza behar dutenak. Eta azken finean, bai, pertsona horien garapenan laguntzen dugu, eta baita ere beraien familien kalitatean. Zen finean, ez zuke garun perlesia edo zein diskapazitatea duen seme edo alaba bat duzunean, kaso honitzetan eguneko 24 orduetan atentzioa behar dute. Eta gaur egun normalean, bikotetan, biek lan egiten dute, bietako batek lan utzi beharko zuen, edo norbait kontratatu, eta bar. Itziar, galdetu berri dizut, 50 urte hauetan zehar bizi izan dituzuen erronkei buruz. Orain galdetzen dizut, zaudeten momentuan, 50 urte pasa ondoren, zein erronka ikusten dituzue etorkizunera begiratzen duzuenean? Orain nagusiki lanean gabiltza teknologi arloan, digitalizazioan, pandemia honek honetara ere bultzatu gaitu, eta guri eta denei, ez? Teknologi berriak erabiltzera, plataforma digitalak, gure jende haunitz komunikatzeko gailu elektronikoak edo ibiltzen ditu, agian ez du solasteko gaitasunik, baina bai tablet batean idazteko eta tablet horrek reproduzitzeko momentu horretan erran nahi duena. Ekologiarekin eta ere ingurumenarekin hor daukagu bertze erronka bat, alde batetik lehen aipatu dudan bezala biointegra plantarekin, biointegra da esnekiak eta esneki ekologikoak, Intiarekin elkarlanean, antxe daukagu granja bat, onduan esnea prozesatzeko planta, eta hor bai jogur ekologikoak, esne ekologikoa, horlako produktuak egiten hasia gara. Ahoizeko planta ere birziklapenean lanean dabilena, gabiltza ere agian plaka solarrak eta jartzeko asmoekin, bai momentu honetan garapen horietan gabiltza, bai gehien bat teknologia aldetik eta bertze aldetik ingurumenaren zainketan. Gure residentzitan saiakera egin behar dugu, menuak produktu ekologikoekin ere aldik eta gehienetan osatzea, eta gehien bat orain erronka horietan gabiltza.
Zera itiat, lehen, esan dizuan bezala, urte hurrenerako prestatu zuen bideoa ikusten aritu naiz, eta atentzioa deitu dit, oso polita izan da, egia esan, elkarrizketatzen zituzten Aspazeko kide edo langile guztiek, berdina esaten zuten, ze polita eta zenbat betetzen duen Aspazen lan egitea. Zer suposatzen du Aspazen parte hartzeak, nolakoa da eguneroko lan Aspazen? Gu bai egia da, pues hori, jendea lan zentroetan dagoen lanera etortzen dela, azken finean pertsonak izatea nahi badugu, ikasi behar dute lanean zaudenean ardura batzuk dituzula, bete behar batzuk dituzula eta eskubide batzuk badituzula. Baina nolabait lana da beraien bizitzaren garapena lortzeko erabiltzen dugun tresna. Azken finean, bai, lanean zaude, baina ziurrenik etorriko zara eta aipatuko diazu, jo, eske nire ama gaur pixkat motel ikusi dut. Pues gu hor lagunduko dizugu, eta zergatik ez duzu ordu hartzen medikuan, eta zergatik, pues eta zer du, eta ze sintoma ditu, behar duzu laguntza zerbaitetarako, norbaitek erraten badigu, jo, gustura nago nire gurasoekin, baina gustatuko zitzaidan bakarrik bizitzea. Saiatuko gara zerbait bilatzen. Bikote bat daukat, baina jo, sexualdetik ezakit nola egin, zer egin, horre ere badugu arlo bat gauzoietaz arduratzen dena. Ikasi nahi dut interneten navegatzen, musika deskargatzen, eta sartuko dugu tartetxo bat horretarako. Psikologi zerbizioa daukagu zentro guztietan, fisioterapia zerbitzua ere daukagu zentro guztietan. Langilek eskatzen digutenari irekia gaude. Eta azken finean gure oinarria da beraien bizitza kalitatea hobetzea edo mantentzea. Orduan, lanean gauden bitarten, une oro gaude begira, hau gaur serio etorri da, edo bi hauek azken finean beraien bizikalitatea alik eta hobena izatea. Eta beraiei erakustea batzutan ez dakitela edo ez direla konturatu, edo inorrek ez direla erran pertsonak direla. Eta bertze dozein ditugun eskubide berdinak beraiek ere badituztela. Eta aldarrikatu behar dituztela. Igual, haiek beraiei jarri dieten autoestigma nolako zerbait izango dute, beraz? Osea, esaten didazunez, dauzkaten beharrak bero esotasunean betetzen ditu Aspazek, ezta? Arlo guztietan laguntza ematen diezue. Bai, azken gure helburua hori da, gurekin dauden pertsonen bizikalitatea bermatzea eta beraiei bizitza ibilbide bat ematea. Begiak irekitzea, ikustea gai direla, gizartea unitz aldatu da, 50 urte honetan ez dugu hori ukatuko. Lehen duela 50 urte edo duela 40 urte dozein diskapazitatearekin edo jaiotzen bazen haur bat izkutatzen zen, disimulatzen zen. Gaur egun zaila da, baina gizartean ikusgarriagoak edo dira. Baina hala ere, nik ere ulertzen dut, guraso guztiek aurre beraien seme-alabak babestu nahi dituzte, baina batzutan babes hori ondiegia da. Eta orduan gu ere azken 5 urtetan lan handia egiten ari gara horretan. Eta jendearen bai enpoderatzearen lanean eta azken fina gure residentzitan bizi diren pertsonek aukera dute eta aukera ematen diegu eta erabakitzea zerrutan altxatu nahi duten, zerrutan bazkaldu nahi duten, zerropa nahi duten, agian tonteri bat irudituko zaizue, baina duela 10 urte, ni residentzi batean 14 urte eramaten ditut, eta hasieran gu sartzen ginen gelara, hartzen genuen arropa, bihar hau, ez, orain ja ez da horrela. Orain da, bihar zerropa jarri nahi duzu, eta zuk erabakitzen duzu zerropa jarri nahi duzu.
ni lagunduko dizut, agian ikusten badut negua dela eta hotzak Motetan zapela, bai. Ez, baina azken finean ardatza hori da. Beraiei pertsona bezala garatzen laguntzea. Eta esiak ez ikustea, ez? Ametzetan beldurrak sartzen zaizkigu, nola emango diegun aukera nahi duten orduan bazkaltzea. Gu nola antolatuko gara, beraien etxean daude, eta ni nire etxean nahi dudan ordutan bazkaltzen dut. Orduan zergatik beraiek ez dute hori egin behar. Eta zera Itziar, familiekin ere zuzenean lan egiten duzue, aholkurik edo orientaziorik ematen diezue familiei? Bai, gu azken finean, gurekin lan edo bizitzen diren pertsonekin zuzenean lan egiten dugu, baina familia garrantzi handia du. Batzutan, igual aipatzen dizkigu gauzak familiari, erraten dutena posegila da, ez nintzen konturatu, behar hau bazuela eta zuen alde zuekin lan egingo dut hori lortzeko. Bertze batzutan agian familia ez dago ados, orduan borrokatu behar dugu, azken finean pertsonaren eskubidea eta solasten ari gara. Eta, batzutan familiak laguntza psikologikoa eskatzen gaituzte, edo ikusten dute, ez dut ongi ikusten itxian, eta gu zentruan bai ikusten dugu ongi, baina, guazen ikustera zer pasatzen. Partekatzea pixka bat ere, ez? Hori da, bai. Eta zera Itziar, bukatzeko elkarrizketatu guztiei, esan dizudan bezala lehen, elkarrizketaren azkeneko momentuan espazio edo aukera ematen diegu airera edo mezu libre bat botatzeko, beraz orain eskaintzen dizut ikusleoi esan nahi diezun hori esateko. Azken finean, 50 urte pasatu ditugu, 50 urtetan aldaketa handia izan da, ez du zer ikusirik lehenagoko gizarteak eta gaur eguneko gizarteak, eta hori eskertzekoa da. Eskertzen dugu ere pila bat instituzioetatik jasotzen dugun babesa, aste artean gizarte komisioetako lantaldearekin elkartu ginen parlamentuan sesio bat egiteko, asteazkenean aktu instituzionala egin genuen ere parlamentuan 50 urte hauek ospatzeko. Gauden herri txikietako alkatea gehientxoek ere hurbildu ziren aktu horretara, eta hori guretzat agitz polita izan zen. Eta idekiak gaudela, edozertarako prest gaudela, aurrera pausoak emateko, gizarteari laguntzeko, gizarteari laguntza ere eskatzeko. Eta azken finean gure oinarria da bertze edozein pertsona badugun oinarria. Bizitza honetan garatzea, aurrera pausoak ematea, eta kalitatezko bizitza bat lortzea. Itziar, zorionak eta mila esker ere 50 urte hauengatik eta mila esker berriz ere elkarrizketa hau eskaintzeagatik. Plazer handia izan da. Eskerrik asko zuei ere. Mila esker, besarkada bat. Aio. Agur. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta astelehenera arte. Zaindu maite duzun hori, zaindu maite duzuna. Ni baduzu, animoz ematen. Zu gaizkitzen duen, hori deuzuek erranbreika, hori segitzen dute euskaraz egiten, eta hori lotxak entzeko gaina ere. Hainbertze perfil politak eta nahasketa hain kosmopolita honetan, gure ari bakarra, edo, lotzen dugun gauza bakarra da euskera. Eta konturatu ginen euskaraz ere posible zela. Eta ez dela eriketa bat bakarrik, dela bizitzeko modu bat, ez? Orduan, hori kontzientak izan behar garela eta eutsi behar diogula horri. Ez dela posible zenbat gara.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.